Euskadi Irratian, Faktoria. 22 minutu falta dira goizeko 9 eta agindu bezala gurekin Mertxe Aizpurua EH Bilduren Diputatuen Kongresuko bozeramalea gaur goizean. Aizpurua Andere, egunon ongi etorri. Egunon. Azken egun hauetan Kataluniara begira izan gara. Asteburuan 5 urte urriaren bateko erreferenduma egin zenetik eta ospakizuna baino independentisten arteko zatiketa da asteburuan azaleratu dena. Nola ikusten duzue Euskal Herria Bildutik Kataluniako egoera uneotan? Bueno, egia da beste egoera bat egokiago litzatekela, bai beraientzat eta baita guretzat ere, zergatik ez esan. Baina, bueno, beste alde batetik iskamila hoiek eta elkarren arteko tirabira hoiek aspalditik datoz. Baina, bueno, nik beti esaten dut, Kataluniari begira jartzen garenean, ispilu bat izan behar duela, eta ispilu horrek ere baditula beste flanko batzuk, ez? Naiz eta momentu honetan bakarrikan desadostasunaren irudia izan, nik uste atzera begiratu behar dugula, eta balioan jarri behar dugula lortu dena. Hau da, eta lortu dena ez da gutxi. Azken finean, independentismoak, soberanistak, elkartuta badaude zerbaitetan, eta da zer nahi duten. Eta hori garrantzia handiko zerbait da. Horrelako prozesu luzeak izaten dira, prozesu hauek, ez diarrexak, inoiz ez diarrexak, eta kontraesan ez beteta daude, hori ere egia da. Baina nik uste jarri den zoru hori, hor dagoela, eta horrek fruituak emango ditula. Agian orainez, ikusten aigean nahiko desadustasun horiek nahiko baldintzatzen dutela egoera, baina lortu dena nolabait esateko da belaunaldi berriek, eta honek nik uste garrantzia handia duela, ohitu diala edo bizi dutela Katalunia independiente baten baitan. Nolabait asimilatu egin dutela egoera hori eta prozesuak horretara lagundu zuen, eta hor nik uste ez dagoela atzera bueltarik. Beraz, ni pesimismoa egia da, gauzak orain ez daudela ondo, baina prozesu luzeak direla, eta nik uste beranduago edo lehenago, eta ojala lehenago balitz, gauzak aldatuko direla, eta erein den zoru hori fruituak emango ditula, ze hor ez dago atzera bueltarik, eta noiz bait lortuko dute. Ematen duen bezala, Generalitateko Gobernua Errezeren eta Juntzen artekoa apurtzen baldin bada, iruditzen zaizu hor sor daitezkela gero beste aliantza batzuk, Errezek gobernuan jarraitu eta beste nonbaitetik babesak bilatuta? Horrela gertatuko baliz behartuta egongo litzateke. Gero ere ikusi egin behar, Juntzek ze jarrera hartuko luteken egoera hipotetiko horretan, oraindik hipotetikoa dena, ez? Baina segurazki beste aliantza batzuk, nik uste kup sostengoa emateko prest egongo litzatekela, hori da nere hitzia, eta segurazki El Komuns eta beste alderdi batzuk ere bai. Beraz, ez dut uste ezer bukatuta emango beharko genunik hori gertatuko balitz, edo zein kasutan, Katalanek erabaki beharko dute zer egin, ez? Guri eta neri partikularki etzai gehiegi gustatzen iskanbila horietan sartzeaz, azken finean gu kanpotik ikusten dugun zerbait eta errespetu osoarekin, baina beti ere, bueno, nire aldetik ezagik batasunaren deia, nik uste larrikatu beharko genukela, belaunaldi berriek ere zer esan handia dutela, segurazki iraganak pixua handia du gauza hauetan, eta belaunaldi berriak nolabait esateko libre daude, ez, egoera horietatik. Baina, bueno, elkarrizketa eta dialogoaren bide horretan ikustet jarraitu behar dela eta pausoak eman behar direla, ez. Alik eta babes gehienak lortu arte eta zenbait eta batuago egon, zenbait eta indartsuago egongo dira ere. Pasaden asteko politika orokorreko eztabaidan Aragonesek planteatu zuen argitasun akordioa, Kanadako, Quebeceko eredu hori aintzat hartuta. Iruditzen zaizu egingarri dela hori eta Euskal Herrirako aplikagarri? Noski baietz. Gauza dauden bezala eta PSOE gobernuan ze jarrera daukan momentu honetan kontu horrei buruz usteet momentu honetan segurazki ez da lemango, lege gintzaldi honetan esan nahi dut. Baina aurrera begira posible da, eta nik uste beharko alitzatekela ez Kanada daukane argitasunezko lege hori, abia puntu on bat izango litzateke bai Kataluniaren zat eta baita guretzat ere. Estatuko aurrekontuen inguruan hitz egin dezagun, itxura guztien arabera bihar aurkeztu asmo ditu Espainiako gobernuak, gobernukideen artean oraindik ere aurrekontuetarako akordiorik lortu ez dut arren, hainbat korapilo ematen du badaudela hor, etxe bizitza legearen edota mozal legearen inguruan besteak beste, zuekin hartu emanen bat aurrekontuen arira gobernuak izan du dagoeneko? Bai, elkarrezketa batzuk izan ditu. Egia da, oraindik jakin arte nola gorpuzten den guztia eta akordi hori zartan gauzatzen den, oraindikan zehatzmehatz ez garela hasi partidez hitz egiten, bai kontaktu batzuk egin ditugu, baita beste ministeritza batzukin ere, eta ikusiko du baino bai kontaktuak badaude eta guri esan zigutena, behintzat beraien aurre ikuspena zen, irailaren bukaerarako, ja, adostuta egongo zela, ez da horrela izan, baina, bueno, beti bezala gauzak azken momentuan lortzen dira, eta nik uste eta aste honetan ja, behin akordio hori, Unidas Podemos eta PSOEren artean gauzatzen denean, baina hasiko gerala, eta guia pres gaude, hainbat planteamentu eta ministeritza desberdinarekin eta batez ere negoziatzaile ekipoarekin planteamentutan sartzeko eta sakontzeko. Aurrekontu hauei babesa emateko, zeintzuk izango dira zuen oinarriak, zuen gutxieneko eskakizunak? Bueno, beste urtetan egin izan dugun bezala, ez gai sozialak jarriko ditugu eta oraindik ez dituta aurreratu nahi, jakin arte gainera nola geratzen den preakordio hori, ez aurreakordio hori. Jendearen onura jarriko dugu zentroan eta horren baitan. Nik usteetek gobernu honek daukan alderik garrantzizkoena guretzak edo gure ikuspuntutik ikusita da gauza asko egin daitezkela egiten diran baino gehiago, ez? Orduan egia da bultzatu egin behar dela. Etengabe bultzatzen eta bultzatzen gabiltzala, hainbat lorpen mai gainean jartzeko. Eta horretan saiatuko gera aurten ere, ez? Beste aurrekontuetan bezala, aurten ere, politika soziala jarriko ditugu, mai gainean, hoiek izango dute lehentasuna, gero ere partidak Euskal Herrirako ere, eta gure herrialdetarako ere jarriko ditugu, mai gainean, baina batez ere filosofia orokorra da, ez egiten duguna. Gainera kontutan eduki behar dugu, azken aurrekontuak izan daitezkela, datorren urtean nahiko zaila da, berriro pentsatzea aurrekontuak izango dela, segurazki prorroga bat izango da, ze azken urtea da. Beraz, garrantzi berezia du eta saiatzeko aleginak egingo ditugu, ahalik eta txukun ateratzea. Azken egun hauetan, aurrekontuen proiektu aurkeztu aurretik zergen alorrean Espainiako gobernuak hainbat berrikuntza iragarri ditu. Batetik, pertsona fisikoen gaineko zerga ez ezik, elkarten gaineko zerga ere hainbat tramotan apalduko du Espainiako gobernuak. Horrek noski, ez die euskal ogasunei eragiten zuzenean, baina bai, neurri batean ondoko erkidegoetan aldatu egingo direlako zergak. Ikusten duzu, uste duzu Espainiako gobernuak iragarpen hauek egiterako euskal ogasunen berezitasuna aintzat hartu duela? Bueno, ikusi behar da, letra txikira jo behar deu ez, eta oraindik aztertzeko daukagu, baino egia da orokorrean planteatu diren neurriak fiskalitate justuago norabidean kokatzen direla. Hori oro harresan da. Eta espero dugu, beste batzutan gertatu ez den bezala, ze egia da ohitura daukala gobernu honek astu egiten zaiola, ze eskumenak ditugun, eta hortik gainetik pasatzen dela, eta beti ere horrelako tirabirak sortzen dira horren inguruan, astu egiten zaiola, guk fiskalidade arloan, eskumenak ditugula eta guk kudeatu behar ditugula, ez gure erara eta herriak edo hemengo instituzioak nahi duten erara. Orduan, espero dezagun, eta bestela, gertatuko da, lehen gertatu izan den bezala, beste zerga batzukin ere gertatu den bezala, mai gainean jarriko dugula eta bestela ez ditugula onartuko, beraz. Jatorriz, ez badute gauzak ondo egin behar dituzten bezala, horre egongo gara, zuzentzeko, zuzendu behar dena. Aberatzen zerga bat ere iragarri da, hori bai ziurrenik hemen aplika litekeena, horren inguruko xehetasunen badaukazue? Bueno, fortuna hundiei jarri behartzaien zerga aspaldiko eskaera da. Gurea, uste legegintzaldi hasieratik hasi ginala hori eskatzen, beste alderdi batzuk ere bai, ezkerraldeko eta beste herrietako estatu espainola osatzen duten beste herrietako alderdiek ere planteatutako, ezkerreko indarrak planteatutako eskaera da hasieratik. A ber, 3 milioi eurotik gorako ondasunei eragingo die. Hori uste dugu tope altuegia dela. Ze horren baitan, beste fortuna handiak direnak ere, libre geratuko litzateke, orduan uste dugu tope hori jetxe egin behar dela, hori da. Oroar, ongi dago, baina gehiago behar da, noski baietz. Energia enpresa eta banketxei datorren urtetik aurrera ezarri nahi zaien karga horren inguruan berriz, oraindik zehaztasun asko falta dira, Europatik erabakitzen dena, eta horrek hemengo jatorrizko proiektuari nola eragingo dion, zuek eskatu zenuten 2 urterako ez ezartzea hori betirako. Noski, ze egiturazko neurriak dira behar direnak eta soluzioa emango dutenak. Epe baterako jartzea momentu tuan gauzak leunduko lituzke, baina kontura da aurrera begira, eta kontua da zer egoeran biziko garan, ez datorren hilabetean, baizik eta datorren urtean eta datozen urteetan, ez? Eta maksima hori edo esaldi hori gehien daukanak gehiago jarri dezala, hori ere lotzen da, hainbeste dibidendoa ateratzen duten enpresa horiekin, ez? Eta energia enpresak eta banketxeak hipoteken igoerarekin izugarrizko onurak hartzen nahi dira eta ikusten ari gara. Beraz, eta ez da hasiera batean, orain dela gogoratzen naiz, orain dela urtebete hau planteatzerakoan, bazirudien ezker muturreko zerbait zela planteatzen zena. Gaur egun Europan zehar alderdi tradiziozko alderdi horiek, inkluso zentrokoak eta eskuinaldekoak ere ikusten dute beharra. Beraz, etzan hain arraroa planteatzen genuna, etzan hain ezkerti arra ere ez. Nik uste, zentzu komuneko zerbait dela eta logika guztia duela. Baina gobernuak eman dizue itxaropenen bat zuen eskari hori asatzeko, alegia 2 urtekoa ez, era iraunkorrean hori jartzeko? Zaila izaten da horrelako planteamentuak hasieratik onartzea. Esaten dizut, hau bea ere, ez? Naiz eta orain estrukturala ez izan neurri hau, baizik eta epealdi baterako izan, hasieran ezezkoa ematen zuten, duela urtebete ere hitz egin genuen, gai honekin, gu askotan planteatu izan dugun zerbait izan da, eta ezezkoa zen erantzuna, ezinezkoa da, en fin, politikak ematen duen arlo zabal hori, esateko ezezkoak emateko, horrelako erantzuna jasotzen genituen. Gu jarraitu deu eta hori eskerrak lortzen dira gauzak. Beraz, orain ezezkoa esateagatik, bueno, lehen ere ezezkoa esan zuten eta gero baiezkoa izaten da, ez? Beraz, ni konfiantza horretan hau, nik uste ez dela etxi behar. Sekretu ofizialen legeari dagokionez, aurreko astean Bolaños ministroak esan zizun, erreforma egiten denean Europako abanguardian jarriko dela Espainia gai horri dagokionez. Testua ikusita, ala uste duzu? Ba ez, dagoen testua ikusita, ez da izango abanguardia, eta gainera hor trampa bat egiten dute, ez? Egia da beste herrialde batzutan, Frantzian edo Ingalaterran, adibidez, epeak, markatzen dituen legeek, markatzen duten epeak, antzekoak izan daitezkela. Kontua da, hemen 40 urteko atzerapen bat badugula, eta horrek pixua daukala. Eta 40 urtetan ez balin bada ezer egin, beste 40 urtetan ezin garela, horrela egonez. Beraz, ezin ditugula begiak itxi eta pentsatu gauzak, zerotik hasten diala, hemen gauzak ez dira zerotik hasi, ez da gutxiagoik ere. Legealdi hasierako beste konpromisoetako bat zen, mozal legea bertan bera uztea. Ura ordezkatzeko negoziazioetan jarraitzen duzu kongresuan, pasaden jardunaldietatik zabaldu den azkena da, kalean droga konsumitzeagatik izunak ez, bestelako gizarte lanak eta horrelakoak jarriko direla, baina inpresio ematen du, kamara geldoan doazela erreforma guztiak. Oso, reforma guztiak, gobernuak ikusten balin badu, edo PSOEk kasu honetan ikusten balin badu, daukan babesakin eslitzatekela aterako legeren bat, eta normalean izaten dira lege zehatz batzuk eta moxalegea izan daitek horietako bat, bere jokabidea da nola baite geldiaraztea dana eta hor ustea ponentzia edo preponentzia batean gaude orain sartuta, orain dikan ponentzia ere estabildu eta ikusten balin badute ez dala aterako gure bozkekin, ze kontra bozkatuko dugu gauzak horrela jarraitzen balin badute eta hainbat planteatu ditugun hainbat gauz ez badira aldatzen, kajoi batean sartzen du, edo behintzat estanbai batean usten du, ez? Badirudi zerbait, baina oso mantxo eta oso apalez. Badira, nik askotan esaten dut, ez? Agian frustrazio punturik handiena da, Madrildik ikusita, egin daitezkeen gauza guztietara ezin aileitu, ez? Ikusita badaudela baldintzak hori egin ahal izateko, ez? Azken aldian, somatu dugu Euskalderri Heltzalea, haserre, Espainiako gobernuarekin, bereziki PSOEren jarrerarekin, batetik transferentzien egutegia ez delako betetzenari, eta bestetik planteatzen diren lege erreforma, eta zerga erreformetan ez delako aintzatartzen Euskadiko autogobernua. Ez dugu zuen adierazpenetan gobernuarekiko larritasun hori atzematen. Desberdin ikusten duzu, Ez, gu oso argiak izan gara, eta horrelako urradurak edo urraketak planteatzen direnean gobernutik beti salatu izan ditugu, eta hainbat momentutan ere maigainan jarri dugu, eta gure diskursoetan ere etengabe esaten dugun zerbait da. Dagoenean, hau da, lege badatorrenean hori urratzen duena, eta lehengo astean izan zen kasu bat Nafarroako kontzertuarekin, maigainan jartzen dugu, eta gure baldintzak ere jartzen ditugu, eta jarri izan ditugu hainbat legeetan, lege artikulatu guztiak ikusten ditugunean, eta urratzen dituztenean kompetentziak. Aste honetan hasten da adibidez, kirolegearena oso beste kasu oso berezia da, eta berriro ere urratzen dira, hemen bai elkarte EAeko, elkarte autonomoan, kompetentzia osoak ditugu, kirolari buruz, badirudi ez dira enteratzen edo nik, behin baino gehiagotan esan diet, zuek hau zer egiten dezute, nahita eta horrela, ez dakik korapilatzen gera gai hauetan eta gero badirudi zuek zesio bat egiten dezutela, gauzak ondo jartzen dituzuenean, etengabean bizi dugun zerbait da, eta esaten dizut, aste honetan ere ponentzia bilduko da, kirolegearena eta beste gai batzuen artean hori ere maigainean egongo da. Aurrekoan Jasone Txaka esaten zigun, europaino merkeago ematen du diozuela zuek babesa Espainiako gobernuari. Bueno, nik beste planteamentu bat egingo nuke, ez zeren truke egiten diran gauzak, ez? Bueno, azken finean hor, EAJak edo gure artean dagoen desberdintasuna da, zer dan lortzen dena eta zertan jartzen dena zentua, ez? Eta, ez dakit, abiadura handiko trenean gastatzea inbeste dirutza, gaur egun, oraindik eskandalagarriagoa dena, ez? Bizi dugun egoerarekin, nik ez dakit zeinek ematen duen gehiago, ez zeren truke. Nolako legealdi amaiera aurre ikusten duzu gaur, inkestak ez dituelako Sánchezek aldeko, gaur El Paisek berak atera du inkesta bat, eta Alderdi Popularrari ematen dio garaipena, orain arte baino tarte handiagoarekin, botoen 29%, eta 26%an geratzen da PSOE. Sánchezi esango zenuke gauzak zail jartzen ari zaizkiola? Bueno, komplikatua dago, ez, egoera dena dela, baita ere hain aldakorra da dana, egun batetik bestera gauzak aldatzen direla, eta duela 4 hilabete zein pentsatu behar zuen Alderdi Popularra, ondoa jota zegoela, Casadoren egoera ikusita, bururi gabe geratu zirela, eta 4 hilabetetan buelta eman zaio, ez? Karo, horrek ere badu beste irakurketa bat, eta da, edozein momentutan ere gauzak aldatu daitezkela, eta azken finean, horrela bizitzen ari gara legegintzaldi hau eta egoera hau, ez da estatu espainolekoa bakarrik, mundu osoko egoera da, ez? Orduan inkestak nik uste dut erabiltzen diala nolabait jendearen norabideak finkatzeko edo ez dakit gidatzeko, ez? Ikusi behar, azken finean balio duen inkesta da bukaerakoa eta benetan egiten dena, hauteskunde egunetakoa, eta gauzak oso aldakorra daude. Egia da, nik uste, nolabait agian Europa mailan gertatzen ari den emaitza elektoralak eta nolabaiteko bide bat edo erakusten dutela eta litekeena dela ere dagoen autoritarismo aire edo bolada horrekin ere hemen eragina izatea, hori ere kontutan eduki behar dugula, ez. Beraz, horren aurrean ezkerrak zer egin behar du, neurri politikoa jarri eta neurri soziala jarri. Eta PSOEren ezkerretara dagoen espazio politikoa. Sumar bidez Jolanda Diaz artikulatzen saiatzen ari dela, ez barne arazo gutxirekin. Nola ikusten duzu horrengo hauteskunde hitzordu bati begira? Nik espero dut estatu espainolean dagoen indar hori nolabait bideragarria izatea eta bide bat aurkitzea. Zergatik esaten dudan hau, uste guztion interesarako izango dala, estatu espainolak behar du horrelako indar bat, eta indartuta, gainera ez, egia da nahiko konplejua dela, eta zenbait momentutan ematen duela ezkerraren betiko mantxa hori edo akats hori berriro errepikatzen dala, garai honetan ere ez, espero dezagun bidea harrabatzea eta norabide honean joatea, guztiontzat onuragarri izango delako. Pedro Sánchezen egunerokoa, Moncloako egunerokoa biltzen duen telesaila ere ari dira egiten, trailerra dagoeneko zabaldu dute, lehenengo xehetasun batzuk emanez, badaukazu ikusteko ikusminik? Ez dut ikusi ere oraindik trailerra, egia esan, eta bueno, artikuloren bat, edo horrela hasierako artikuloren bat irakurri nuen, nola izango zen, eta ze asmoekin egina zegoen, ikusmina, seguru, jende guztia bezala nik uste, eta behin telebistan jartzen danean, denok ikusiko dugula, ez. Egoki iruditzen zaizu, diru publikoarekin hori egitea? Ez gehiegi, egia da gauzak aldatu direla, eta kanpaina bat, ez dakite, kartelak egitea edo komunikabidetan iragarpenak egitea, hori ere diru publikoarekin egiten dela. Beste modu batez egindako zerbait da. Gobernuak baditu eskumenak hori egiteko, ez da aldegez kanpokoa, eta badirudi modernitatea gauza hauetara eramateten gaituztela. Mertxe Aizpurua, EH Bilduren Kongresuko bozeramailea, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Hurrengora arte. 9:00 berri.